Bide honetan, engo dugu ebatzitako ariketa hau azaldu, eta honen moduko pare bat ariketa gehiago egin. Ariketa hau agertzen da, uste dut, 1960 nagoen ziur, 49. orrialdean. Eta asuntoa da, X, Y, A eta B matriziak izan da, kasuetan danak bi ordenekoak, karratuak eta bi ordenekoak, kalkulatzea X eta Y matriziak sistema hau betetzeko, hau da, sistema matrizial bata. Batzutan agertuko da A eta B letra hemen ipinita, edo batzutan agertuko da alako sistema bat matrizia bera hor goian idatzita, A eta B matriziak. Nire gomendia da, agertzen badira matriziak, letrak erabili eta letrak ipini hemen. Gero, kalkuluak amaieran izango ditugu egin. Sistema hauetan, ekuazio sistema moduan alduguz ebatzi, baldin eta X eta Y, hau da, matriziak espaitugu pasatzen alde batetik bestera zatitzen. Hori ipakizu ezin dela egin. Orduan, sistema honetan, laburketa metodo aldugu aplikatu zuzenean, ze minus iru-i eta gehi iru-i agertzen denez, daukaguz, batzen baditugu biak, iratzen da, 3x berdin A gehi B matrizea. Beraz, X matrizea izango da, A gehi B zati iru. Gero, A eta B hartuko duguz, eta hemen ordezuta kalkulatuko dugu zenbadan X. Jakinda hori, edo zeinetan, edo lehenengoan edo bigarrenean, horreztuko dugu eta I kalkulatu. Berdin dionez, igual komplikatuenean, egingo dugu, beko partean. Hau da, bi X gehi iru I berdin B bada, iru I izango da B ken bi bider X, hau da, I izango da B ken bi X zati iru. Orain, X kalkulatuko dugu, jakinda zein den A eta B, eta gero I kalkulatuko. A zan, minus hogei, minus bost, minus bi, minus amabost. Eta B, zan, hogeta iru, amazazpi, minus lau, eta amabost. Orduan, X-a, zean denez batuk eta zati iru, bajungo gara egiten batu eta zati iru. Minus hogei, gehi hogeta iru, iru, zati iru, bat. Minus bost, gehi amazazpi, amabi, zati iru, lau. Minus bi, gehi minus lau, minus sei, zati iru, minus bi. Eta minus amabost, gehi amabost, zero, zati iru, zero. X-a, hau emoten dago. Orain, I, kalkulatuko dugu, beri kenduta bi aldiz hau, bi aldiz X, eta zati iru. Hogeta iru, ken bi aldiz bat, hogeta iru ken bat, hogeta bat, zati iru, zazpi. Amazazpi, ken bi aldiz lau, amazazpi ken sortzi, bederatzi, zati iru, iru. Minus lau, ken bi aldiz minus bi, minus lau gehi lau, zero, zati iru, zero. Eta amabost, ken bi aldiz zero, amabost, zati iru, bost. Beraz, I matrizea, hau da. Eta X matrizea, bestia. Beraz, soluzioa, hemen daukau. Orain, beste pare bat ariketa gehiago ingo ditugu. Orrialde berean agertzen diren 6 eta 7 ariketak. 6 eta 7 garrana. Venga. 6 ariketan zan. Bi A gehi B behar duela bat lau bi 0 eta aken B behar duela minus bat bi bat 0. Hemen ere laburketa metodo erabiltzen badugu, aldirenez batu biak eta geratzen da bi A gehi A irua, B ken B desagatzen dira eta hauen batuketa. Eta hemen ipintzen dugu batuketa, bat ken minus bat, bat gehi minus bat 0,
lau gehi bi 6, bi gehi bat 3, eta 0 gehi 0, 0. Beraz, A izango da hau zati 3. Beraz, 0, bi, bat, 0. Matrizea. Vale? Behin jakinda zenbadana, ametik, aldu gazkatu be, esanez, A ken minus bat, bi, bat, 0, berdin bedala. Tarduan, honerik kentzen badigu hau, B izango da. 0 ken minus bat, ipineko, 0, bi, bat, 0, ken minus bat, bi, bat, 0. 0 ken minus bat, bat, bi ken bi, 0, bat ken bat, 0, eta 0 ken 0, 0. Beraz, B matrizea, moten dau, bat, 0, 0, 0. Vale? Eta orain, zazpigarrena ingo dugu. Borrako tau eta zazpigarrena ipiniko dugu. Vale? Zazpigarrenean, agertzen da. Bx ken iru I berdin bat bost lau bi, eta x ken I berdin minus bat 0 iru 6. Bueno. Lehen, komentatu izan dut, zelan olako sistema ditugunean, eskumaldean agertzen diren matrize biak eraman beharrean leku guztietara gauza guztiak egiten posible zala, honen ordez, hemen A letra eta hemen B letra erabili, jakinda A eta B matrizeak hori direla, eta A eta B-rekin jarraitu amaitu arte eta amaieran ordeztea. Hori betera izango duzu egin. Denaren, ez da asko kostatzen jarraitzea egiten prozesua, normalen erabiltzen dugun prozesua, matrize bi hauka hemen. Adibidez, laburketa metodan nahi baldin badugu aplikatu, nahiko izango zen bidertzea B-ko ekuazioa bider minus bi, x-ak desagertarazteko. Hau ingo genuke, bider minus biaz bidertu. Orduan, zelan geratzen da? Goikua, bx ken iru I berdin bat bost lau bi, eta behan minus bx gehi bi I, moten dau, hau bider minus bi, gogoratu bidertzeko matrize bat, bider zenbaki bat, matrizeko elementu guztiak bidertzen dira bider hori. Beraz, bider minus bi eginez, minus bi bider minus bat bi, 0 bider minus bi 0, iru bider minus bi minus 6, eta 6 bider minus bi minus 12. Orain, batuketa izango dugu egin, desagertzen direla x-ak, eta da, minus I, emoten dau, batuketa, hau da. Bi gehi bat iru, bost gehi 0 bost, lau gehi minus 6 minus bi, eta bi gehi minus 12 minus 10. Hau da, minus I izango da, sinus kontrakoa, minus iru minus bost, bi 10. I kalkulatu dugunean, bigarren ekuaziotik, ametik, aldugatara x. X izango da, minus bat 0 iru 6 gehi I. Kasunetan, minus iru minus bost, bi 10. Batzen ditugu, minus bat gehi minus iru, minus lau, 0 gehi minus bost, 6 iru gehi bi bost, eta 6 izan hau, 6 gehi 10, 16. Hau da, x matrizea. Beraz, ebatzi dugu sistema. Ikusten duzunez, ez dauko komplikazio gehiagirik. Kasu honetan, gai honetan, dana da kalkuluak egiterakoan adiegon eta akastontorik ez egin. Eta ziur, ontsi, hau esan dutela, nik bideoen batean ziur agertuko dela akastontoren bat. Baina, bueno.